Eskina gaixo zain zoroa eta General Amerikarra, izua personifikauta, euskaldun hipokritak eta zintzoren bat, begitartean hankartea dutenak, danak arpatetikoak, irakurtzen ausartzen, bazarete horra hor. Historio desegokia. Bizi-bizi eta opako geratu zaizkit gogoan, zirkura joan ginen arratzalde hartako oroitzapenak lastana. Zure aita hiltzea erabaki nuen egunekoak. Ez dut batuko, sarritan damutu zaidala zorigaiztoko arratzalde hartan jokatu nuen modura jardun izana. Orduan sentitzen nuen nagusitasun sentimentuak itxutuko ninduen agian. Denboraren iraganak ematen duen urrunetik begiratuta, onartu behar dut, gurea bezalako emakumezko leinu eredugarri batean, barkatu ezinezko hutsa egin nuela. Lehenengo historia hau da bakarra Andrasko batek kontatzen dauena, edo Andrasko bat narratzailetzat daukana. Izan ere, ezagutzen dugunaren gainean hitz egin behar dugu, eta niretzat atrebentzia handiegia izango litzateke Andrasko baten azalean jartzea. Kontrazalean esaten dudan ez dana dela, gizonok oso glorioso ez gara urteten ipuina hauetan. Nire irakurketak oso bariatuak izan dira, danetarik, esoterikotik eta danera. Baina horretan oso dispersoa esan naiz. Ekletikoa esatia elegantiagoa da, baina bueno. Eta gizon eta andreen arteko desberdintasunak, eta eta hemen arteko desberdintasunak errekurrenteak dira nire ipuinetan. Zera hemen prest egon naiz narrazio hauetan nire generoari eta nire buruari beraz barre erruki gabea egiteko. Ez dakit denoko prestote gauden urtarako, baina tira, denetari gauz espezie hauetan, ez da? Laurogei bete gabe zituen. Ezer onik ez esaten ziren ilobei euren bizita bakanetan, azken hilabeteotako indar falta nolabait azaltzeko. Baina ilobek ez zioten ondo ulertzen, osaba izan ezarren, osaba izena baino ez zuen agureari. Ez zituen 55 urte beteta. Sabela ziku zeukan senar arlote ura zendu zenerako. Urteak eman zituen bere senarra jasaten. Kale usoark eta soberako ardoak eragindako mespretxu guztiak isilean hausnartzen. Eta bihotza lehortu omen zitzaion. Patu erruki gabe batek eta zeniden madarikazio hipokritak horretara kondenatu izan balute bezala, Historio hau ezer idatzi gabe geratzen direnei buruzkoa da. Arrastorik usten ez dutenei buruzkoa, ahaztuta eta sarritan mespretsatuta eta dauden horiei buruzkoa. Han ospitalean nita, han osaba baserrikoa jagoten eta txarto bera, baina han ibiltzen jatan. Txala bota dau, eta nik ez. Eta ostabere isertuta, txala bota dau, eta nik ez. Claro, nik ezarle jakinez eta ostabere isartu eta txala bota dau, eta nik ez ez. Eta kauan, txala bota dau eta bai esan dutzen. Horra maitu zan, kontatzu zidana, baina pentsau naban, hoxe putadia, ze bai horrek eskatzen dizun historioa orain asmatun jarko duzu. Historion bat asmatun jarko duzu, horri jarraipen emoteko. Ideia hortik sortu zen. Eta bide batez, omenaldi txikitsu bat egin nahi izan dutziet, gizartean inoiz bere aintzat hartzen ez ditugun horiei osaba, mutiltzarra eta lehen guzina laburtsua. Gorputz osoaren dardara batek astindu zuen. Losakonean erortzear gaudenean astintzen gaituen oharkabeko jauzi antzeko hori izan zen nonbait.
horrek esnatu zuten. Baina harrigarriro, ez zuen gorputz bat atal bat ere mugitu zelako sentsazioa izan. Begiak zabal-zabalik zituelakoan zegoen arren, begi aurrean azalera ilun uniforme bat baino ez zuen ikusten, pixkanaka griserantz aldatzen zihoan. Ez zuen inolako hotsik antzematen inguruan. Horrek harritu egin zuen. Zergatik ez zekiela, heriotzaren aurreko edo osteko aldian murgilduta zegoelako burutazio ikaragarriak inarrosi zuen. Bai, Edgar Allan Poeren putzua eta pendula. Zera, Ipuinari omenaldia edo hasiera du planteamentua. Itzal, nahi Poe, gustau egiten zate asko. Ezke, nire belaunaldiko gure literatura irakurtzen hasi ginean emeretzigarren mendeko irakurleak, idazleak genituen referentzi moduan, gazteleraz jakina. Eta gero euskal literaturarik ez dugu euki gauza hundirik emeretzigarren mendekorik. Postuko nintzateke, zera batek, emeretzigarren mendean egin beharko genduen literatura horren arrastorik topatuko baleu nire ipuinetan. Guztietan sartzen naiz, ordukoei gustatzen jakezan bizitzaz hausnarketaren bat egiten, baina esan adudanez nire ipuinetan personaje tragikorik ez dugu topatuko. Patetikoa baino. Eta familikoak, berehala hau irakurtzen da benian detektatuko dute, hor bere badagoela niri gertatutako pasadizo lotsagarri baten arrastoa. Horrelan sortzen ditut historiak maili. Agian gelako mailaren gonamaindideak altxatu ez balitu, beste bukaera bat izango zuen Jordi Arrastibelen istorioak. Hala ere, kosta egiten zait pentsatzea zeinu soil batek edo zeinu soil hori egin ez izanak aldalezakeela inbesteraino gertakizunen norabidea. Patua bestelakotzea ez da inolaz. Arrastibel horren kasuan, hildakoren bat egon, badago, ezta? Piztu da eskuinaldeko solaskide gai lodikotea. Gizonezko istorio beltzetarako daukagun joera biologikoak eraginda. Esan, eta eskugaina berari adi dagoela, 90 graduko angelua eginda eta gora eta bera eraginez, baiezko adierazi diodalakoan nago. Eta sexua, gehitu diot gizonezkook istorio gordin beltzetarako daukagun joera atabikoa baliatuta. Eta hau irakurrita, zer esanik ez, hau seguru ikusten duzuen gizonon panegikoa ez dala, ez da. Karikaturizatu egiten dira hemen, aurrerantzean bioetikan eta planteatzen diran erronka eta galdera batzuk, baina hau karikaturizatuta dago. Eta bukaera araño irakurtzera ailegatzen basarie, gustako litzaidake amaieran tonua zeratzeko, batek niri matematikako preunen guela eta matematikako irakasleak behin baina goixagotan esaten zeiana, klasean komentario desegokiren bat egiten nagoenian, ez da, iriondo eute un idiota. Txiste batzuek hizkuntzarekin jolasten dabe, jokatzen dabe, jolasten dabe. Eta nire inguruan ikusten dituen hizkuntzarekiko jarrera hipokrita batzuk baino ez, salatu nahi nituen istorio batean. Maketatzaileak liburuaren kontrazalean testu labur batean sinopsia laburtzeko eskatu zidanean hausi ipini nuen. Narrazio honetan hizkuntzarekiko jarrera hipokritak eta zabarrak agerian geratzen dira, hildakoren bat tartean dela. Jose Antonioren istorioa bat. Hasieran larritu egin zen, itxutu egiten zen, baina era bat torrelakoetan.
Gero, edozein gauza egiteko gai izaten zen askorik pentsatu gabe. Normala, zer egingo zuen ba gazte batek, eta edonork, zer egingo zuen ba gazte batek mendipuntan dagoela, mendipuntan zein baso sarri batean, zer egingo zuen topatu izan balu bapatean, lurrean etzanda eta hilda, edo hilantzean, gizon bat. Lehenengo larritu, normala, ez zen horretara beren irten. Lurrean gizon bat etzanda edo hilantzean topatzera esan nahi zuen. Bez, berretxikotan irten da zegoen etxetik, baserritik, aitak erakutsita zion boletu sedul izen abaro ezkutu hartara, Lamina basoko bazterrera. Maik ikusten duzunez, holan sarrera egiten dago eta gero denbora ematen dozku bilatzeko tokia. Lehenengo titulua izan behar zen, Powell's Doktrina edo Irakeko inbazioan erabili azaldua. Hori alan izan behar zuen. Baina konturatu nintzen Powell's generalaren gerra arauak edo haren doktrina leku guztietan apikatzen dituztela horiek, Amerikarrek, beltzek, benetakoak, ez beltzaranek, estrak esaten duen bezala. Eta honela hasten da narrazio hori. Esan ez dugu esango, baina pixka bat urturik gaude. Ni nego bintzat, eskin bihurtuko gara. Gaur arratsaldean estreinaldia. Oso argi ez daukagun olakoak izango garen, baina gaztetan zerbait ezpazara, etzara ezer. Gure auzoan behintzat, kakati zaborra dira gehienak. Potroetaraino gaude, txantreako pijoeskinekin. Total egindan eskatan datozenetan, baina ez dugu ganorazko borrokaren bat izaten. Bigunak dira hala ere. Zakutik. Erronka handiagoak behar ditugu makaloso hoienak baino. Hau gure lurraldea da, eta ez uberdo bezalako anderpunk zorrizto hoiena. Larrutik ordenduko du gerdok, ona etorri zana, nondik eta Bizkaitik. Eta agindu nahi gainera. Kristoren gorroto diegu anderpunkoiei eskinok. Gorroto histerikoa, betidanikoa. Hala esaten du behintzat, ekstrak. Eta beste okaso egiten diogu ekstrari. Baina inbazio gerrei buruzko alegoria bat sortzen alegindu naiz. Estatu indartsu horien gerrak eta gerra estrategiak agerian lagatzen. Gero beste ariketa bat izan da, izkerari dagokionean, alferrikakoa izango duzue, makalosuak, underpunkak, pijoskinak, niustelak, kakati, zaborrak, kostiko puntak eta horrelako hitzak hiztegietan topatea. Izan bere, literatura egin nahiak daukan gauzari politxena da asmatu aldozula. Eta inok ezin dotzula esan, zer literatura egiten zabiz. Beste alde batetik ipuin hau institutuan egoen artean idatzi naban. Eta beti bili naiz gazteen arteko argot eta izkera hori ia nonbait zeuen eta oso gitxi egonda idatzita. Orduan saiatu naiz hor asmatzen. Topatu ez ditudanez neuria sortzea erabaki nauen. Disfrutatu dut, hori da egizia esan. Eta, gero pentsatzen dut beste batzutan abotsik ezin lehia ipini, baina hemen pentsatzen dut personajei abotsa ipini aldiakela kontatzen dabenan gatik. Eta hemen eskatu dutzat Mairi, zuk ze abotsa ipiniko zentzan txolari, txola edo txolarri, zaten dauen. Eta Mairik lagunduko duzta hau narratzen. Eta txapligua udaletxe aurreko zaborrontzira bota genuen egunean bezala, txolarreren ekulua berri izan dugu. Gure amak berdin egin behar izaten dio aitari. Inoiz! Letxe txarra ere bestelakoa da txolaren Espainetan, oilu ipurdia jartzen dit azalean. Aberaskume horiek eskinaren egiten ikusteak, inoiz! Obarioak errebesean botatzeko gogoa emateite.
Zer uste dute koskortu gabeko horiek? Ez izorratu, Eta alboko kakaeskinek? Horiek diren eskaeskinak? Zer ustikada eman daiteke gona motoriekin? Adarrik ez, Mekauen jauz. Eta azkenian jakin dut ze norden inoiz txolarentzat. Ez dira gu bezalakoak, gu langile klasekoak gara txotxo. Horiek pijo zorri piztuak, jota txikitu. Izketan ere zein ondo txolak. Uguerdo ez dagoela eta mutilok nor txikituko dugun harri ez daukagu ala ere, edo estranen hitzetan gure gerra xedea zein den jakinez. Eta, uguerdo gabe, zer egingo du, diau esan dago eraizketa lehenengoak. Inoiz jota birrindu. Txola omen da nor birrindu behar dugun argi duen bakarra. Eta izkera mota hori asmatzean, eskerrik asko mai fenomenen jozu, literaturaren asmatu behar izan ditu olakoak. Zaila da erizain izatea. Hobeto esan da, zaila izaten da erizain izateak gizonezko batentzat. Hala ere, 202 gelarako bidean, uste ikasgaia antzi ezina eman diezaiokeela askori. Carlos horretarako prestatu izan bagintuzte bezala, jokaera eta portaera berak errepikatzen omen ditugu behin da berriro gizonezkook zein emakumezkook, arrok zein emeok, belaunaldiz belaunaldi, itxura zaldakaitz irauten duen sorgin gurpil horretan. Zail egiten zitzaion ikaskideek beragan ipurdi polit bat baino ez ikustea, edota harri baten sentiberatasuna duen diar sorta bati bezala ez begira. Hori bada apia puntua eta naiz terrenura banka horretan sartuko, baina gero gizonezkoena, aurrera joan alaba gizonezkoena bakarrik den jokaera bat agertuko da narrazioan zehar. Semerik edo ikasle harrik edo ukido zuenok segitxuen ulertuko didazuen. Zelako trebesia daukagun gizonezkook instrukzioak irakurri gabe edo zertan sartzeko eta apurka-apurka ikasten ibili barik bideri laburrenetik joan da birgerietatik eta eregietatik hasteko. Horregatik sortzen ditugu edo asmaziorik xelebrienak edo desastrerik handixenak. Zerzenaik dagokiona egingo du. Maila eta itzala dauzka. Herritarren onespena, hala uste du. Inguruan batu diren zaotarrek behintzat, epaietzat hartu dute. Berak giza justizia ematea espero dute. Jainkoaren justizia aspaldian baitute astuta. Azken aurreko gerrako refusiatuen azken kanpamentutik irten berri diren Danakil herriko azken zaotar apurrek zirkulo bat osatu dute Zerzenairen inguruan. Iluntzea da eta aro ederra dago, bat masamortuko mugan dagoen zugaitz bihurritu oinazetu bakarraren. Zerzenai, hausnarrean hasi da pentsatuz nola egokituko luketen auzi hau Europako lankide. Imaginatu nahi izan du nolakoak izan daitezken epaile harrigarri horiek. Historioak gara lagunok, baina zorio... Historio honetan abia puntuan edo mitologian egon den epaiketarik, mitologian edo historian edo mitologian egon den epaiketarik famatuena da, baina hori aitzakia baino uste izan, zenik hautxe esan nahi nuen, hoiek larrutu nahi nituen, horretarako bere balio daue literaturak. Doinu aldatu dau.
Ze, hau, bueno, Harry Potterren sarrera da. Apurtxoa beldurra eta sartzen da. Sumarioren sekretua altzatu dela eta egoki iruditu zaigu zoritxarreko elkarrizketaren transkripzio zehatza behintzat hitzez hitz argitaratzea. Bideoa bera epailearen esku dago, editatu gabe. Alde batetik, epaitegiaren zaintzapean geratu behar duelako, eta bestetik, ezin izango genukeelako telebistaren formatura ekarri ezer gutxi ikusten uzten duen bideo bat. Arimaren ilunguneek iluna baino ez dute erakartzen antza. Enaiz, sekula ez naiz izan, sinestuna. Hala ere, antzina, erraza zen gaizkiaren eta onaren artean bereiztea. Mendetako sineste zahar batek euren arteko muga ondo marrastuta zituenean. Beldurra ere, piztiek baino ez omen dute usaintzen. Baina elkarrizketaren amaieran entzuten denez, izuak berak ez du sufre usainik. Narratzaile nagusiari ezin dutzogu agotxik ipin, ze uste dago jokoa. Hau da gehien kostatu jatana, tonua guztiz desberdina da. Entrevista bat da, baina entrevistatuaren agotxa baino ez da entzuten, ze arazo tekniko bat dela eta bestia ez da entzuten. Eta orduan, bestia irakurleak bete inbiarko da. Osea, agertzen da, entrevistatuaren abotsa eta bestia agertzen da gutxik. Uste dut, aukera bakarra eskaintzen dauela. Eta gero paisaia koherente bate ipini behar netzon eta hor bere maili zera txikitako pasarte, paisaje bat, ze hemen bestietan hainbeste sartu horretan, baina paisajeak garrantzia handia dauka hemen. Eta paisakia izan da, nik gogoratzen nintzen kanpamentu bat, kanpamentu potroso bat egin genduen, txikitan, herri galdu bat, hilerri bat, ermita abandonatua bide gurutze batean, iluntasuna, dena egia benetakoa. Ez ordea historia, eta hala izan bazitzeken bere, ipuin hauetan bere, ipuingile arabiarrek esaten daben moduan, ipuina kontatzen dabenean, antza egiten dabe, ez dakite, nori irakurrita deutzo da hau, esaten dabe, ipuin bat kontatuko dut, eta entzulek, ahun, dena ez da egia, ahun, baina dena ez da gezurra, ahun. Eta, historia hau dala eta kontrazalean agertzen da, hiltzailerik behar alda hiltzeko. Ezin jote esan thriller bat dala, hemen thrillerrik egiten ez baduzu ez dozu ezer egin, patuko duzu. Hauek dira historia desegokiak ipin dut, ni ustez guztiz gaur eguneko parametroen arabera, oso egokiak ez direlako. Azalean bere horixe markatu gure izan dut, Eta 15 urtetan zehar idatziak dira, argitaratu behar nituen, eta saiatu naiz hausnarketak egiten, ziriak sartzen, estankadak ere bai, humorez tratatzen, gure buruari barre egiten, baina gusturen, inoren buruari barre egitea. Historioak gara lagunok, baina zorionez, ez hauen moduko. Edo batek daki historio hauek, ez dira inarraroa. Flower power keria gabeak dira, bai anakroniko xamarrak. Eskinak gaixo zain zoroa eta General Amerikano izua personifikauta euskaldun hipokrita eta zintzoren begitartean hankartea dutenak gehienak arpatetikoak irakurtzen ausartzen bazarete
horra hor. Historio desegokiak. Historion guztiak idatzita daude, nola kontatu da erronka. Pertsonaien manipulatzailea naiz, barkabezaterruki falta. Idazlearen txontxongiloak dira, eta la ere autonomua. Horra zenare mazte itxuraz normalak, benetakoak eta gezurrezkoak. Zenbat osabazar zenbat lengu zina labur dauden, eta denak ikusi ezinak. Eta epaile zuzenak eta beti bat, baina hanba basamortuan, irakurtzen ausartzen bazarete, horra hor. Historio desegokiak.